Gaur nenukaz, bueno, lehengo kaixo. Gaur engogu berba gauza baten buruz, eta ez do nahi inorra ofenditzi. Ez do nahi amena salfinik, Ez do nahi. Ze gaur engogu berba trikaunten buruz. Trikaunt. Ez pakizu zer dan, etxain segundo bat, zerakutzeko zut, igul bizize amistadik, matrimonizu, salbaukotzun, aplikazioei, bueno, matrimonizu ez. Igul dibortzizu! Ai, ama, eske oso hora da. Eta igul badakizu zer dan, baina gatu hemen neugaz, eta entzun nire historia, Pilo ba guzti bate zuen nien zuten egotik, pixkat, tilin ez da jakitea hemen egu ikusten zau eziela. Asik ez hartuko gu intru, eske me encanta, neure burugaz obsesiona utera. Eta hasiko gara. Trikaunt, diru, kuadrillak, eta zer. Janire atxurra! Bueno, bakixue, Jani atxurra zela zuekin, justu aholkularitza! Danok eukiogu, ni pentsetot, eske bezu da kokota eta dana jokatuko nebazan, danok eukiogu hori kuadrillan diskusinoie. Momento! Tenso. Ze danok eukiogu kuadrillan, boti ipinki, ezta? Eta gero diru falta, nok deko boti, nunda, nik alimotxo hartzena niku bati, no seke, kual. Hori momentu oso eskasa da, baina txarra da ronda kaso esanin, boti baino txarra, ezta? Bakotxak ronda bat, ezta, ordaindu. Eta karo, pertsona batek beran rondan kalimotxo txikize eta ez teuko gozerik pintxu jateko, baina zuritok eta jatzunin rondi nahi dau gintoni bifiter eta pintxo tortilla. Da eske ez dakizu moten dauen apuru esati, baina gogo bat esateko arpegire. Baina eske rata, atakotzut gintonike. Baina zure gintonikek sorpresita bat eukiko dau. Holan bai. Eta ordun topa guagu hori soluzionetan alegintzeko aplikazio bat. Bakigu horrek gero ratak, horrek seres inframundialak, euren eritopauko dabe urteteko. Hori bontxa salduko txugu. Baina, kontrol pireukiteko aplikazio txu bat deskubru nebaniko indala urte batzuk, eta urtero erabiltiogu. Urtero. Trikaunt. Esatera juna, zure bikotigaz be erabili aldozula. Endikak atarateste trikaunte, kunetan abandonetot. Esan honetzen, bai bat behatu amentxe segundotxu bat. Eta alden honeban, ezin ulertu. Da, gaztuk banatzeko aplikazio bat. Ontxerakutzeko zuet zelan. Baina gauzi da, gaztuk sentimora. Lagunekin egizuna. Baina zure bikotik, reklametan batzu 20 sentimo, barkatu zati, baina solterosaz. Zure bikotik eskatzen batzu bizume 2,30, ez da leku. Eta zubaza zure bikotiri 2,30 reklametan, fecha de caducidadeko. Mesedez, gestionau zeure buru, ezin dago izen. Baina, honek aplikazioiek lagunduko esku. Hori dana kontroletan, ja beste ambito baten, kuadrilligaz. Familizigaz bezatera juna, baina nik ez nahi nire familizi jakitea hau existitzen dela. Ze nire familizigaz oporrak betidik gratis. Resort, 5 estrellas, todo incluido. Eta, haike, zure telefonu hau ezin jaipini, ama, familizigaz ez da hoeien. Hau da kuadrillantzako. Txa! Egin goguna da. Kuadrillako batek imaginauteke zuela bidaia bat kontxintxinara. Eta batek ordan jutxu buelu. Da beste batek hotela. Eta beste batek aireportoko gozarize. Ba, kuadrillako batek engo dau trikaunteko aplikazioie, sartuko dau usuarizu, eta sortuko dau izen bategaz, ezta? Udako bidaia. Eta sartuko ju partizipante danak. Link aldo zue bialduk WhatsApp taldera. Ordun ez da eskusarik. Sartu zue, eta danak sartuko da. Daura gertuko da. Pepita, Margarita, Antonita, da Pablo. Eta ez dakize bidaia. Hor bakotxin sartuko da, ordaindu zuen gauza bakotxa. Eta horrezan dut, olako jente erratik, danin topetan dau, rateetako, zulo bat. Eta hemen gauzi da, trikaunten aldo zulaigo erretratu. Zeren erretratu? Ordaindu osun tiketan erretratu. Ze hemen, 120 ordaindu bozu, ez oizi pintxera 150 ordaindu osula. Ez. Aldo zuigon justifikanti zemat ordaindu osun. Nordun sartuko zu ez danak, eta berak aplikazioiek engo dau, kuentak nok nori zer sortzon. Zuk imaginau, zuk sortzezuz Maria Pilarreri
€20. Baina gaurko gozari zuk ordaindu oso. Ezta? €5. Orduan, aplikazioak ipiniko bale, Maria Pilarreri oinama sortzezuz, ez hogei. Haitzu zuet dinamik izan jan, nik ustot azaldutala. Da, era errez bat, kontu keiteko, da, bidaizen amaieran, eikusteko globalki ze gaztagogun, nok zer ordaindu daben, eta kontu katarateko erabat. Gauza hona da, sentimora kalkuletatzula, eta edozein gasto, importanti dela. Egize da, ez dala bardine, kafe bat ordaintzi lagun bateri, edo 20 pertsonako kuadrilla baten ordaintzi euro bat kafi, eta atzenin €20 di. Ze jente asko gero pentsetan dau, bakarrik bat 20 da. Eno jeikera bat 20 bizume. Claro, Maria Juliana, bat 20 da, baina 20 lagun zarie, hori €20 piku da. Osa, eske, mesedez, alegin jo pentsetan zuen gorputzetik kanpo. Pixkat. Eske, nik ez dakit. Oso burruka tontuk, da nik ustot dano pasago gula hortik. Orduan, trinkaunt, eta listo. Nik ustot aplikazioie enbiko zala bebai juergarako eta holan, en plan boti, edo afari, kuadriako afarizek eta holan, ze gainera aldozuz bi aldur rekordatorizu. Ze, bidai amaieran, esposu ordaintzen zure deudi, zure izena gorrizin da. Rojo. Gorrize, pasión, sangre, segun, nundi nora emotezte, segun. Baina bai, horra gertuko da. Gianirek sortzo ez dakin hori, 20. Eta ordaindu arte hori deudi, beste pertsonik esan arte pagauzte, hor gorrizin agertuko da. Da nik ustot, holan espada ez dagoela jentik erantzuten. Enoiz hartzen. Zeske, gero jenti ofenduko da, jente asko kesan guzti. Baina zure bikotikaz, ez dakizer, bikotibe 50-50 isen biko da. Bueno, gauza bada 50-50, da esan dutana, gero besti da, 30 zentimo reklameti. Ez. Horti balkotik erau, inok, bajatuko. Así que endika bakixu. Okurridu ella. Ikusten zure telefonun trekan dauela. Okurridu. Eta esan goztezue, Janire, ordun zein da aholku? Bada, trinkautein zuen kuadrilligaz. Ni benetan, bidaietan, egun pasak, asteburu pasak, gastu kontroletako dauenik eta aplikaziorik onena da. Ikusetaz gero beste batzuk, baina gero beti anuntzizuk, ez daki zer de pago, no seke, hau da, simpli eta erreza. Esatetzuetana, batek enbidau kuenti, eiki perfile, eta gero bestiok ez tekizu ezetan deskargau aplikazioie. Hori beste gomendaketa bada, batek sartzik gastuko. Nitzako onena da. Batek eukiki aplikazioie zabalik, da zuk berari bialdu etiketa, da esan, mesede sartu hau. Ze gero kriston desfazi da, edonok aldau sartu edo zein gasto, da nik beti zatetzuet, jente ratik, beti topetan dauera bat zozerreiteko, eta niri bizizek erakutziztena da, kuadri bai zure lagune da, baina kuadriak oso handiz edi, jente asko da, eta jentik oso gauzarraruk egeitu. Gero, ai, sorpresa! Sorpresa ese veia venir! Eta, gauzida, danok albo zue sartu gaztuk, gero hori kontrola hon bidala. Ordu, nire gomendaketi, ein trikaunt, baina batek eruti dana, eta hor sartzen dan gasto bakotxan, tiketa agertzi. Nitzako hori da onena. Gero, beste gomendizo bat, familizan ezein. Bueno, igul zuen bai, baina, aia ama, guk ez, oza, bakarriko 25 urte dekedaz, bale? Zeu pagau biztezu txoripana, nik ez duke dirurik. Bakizue justu nabilela. Hori gomendak zinot bat, eta gero beste bat, bikotigaz ezein. Ezein. Eske oso raru da. Eske zautzo gentiola nik indabena, Da ez txarrera, baina eske sentimu reklameti zure bikotiri, eske zen bizimodu horregaz pertsonigaz, bakizu zenbat urte jarretu biozu zen? Espero, hilarte, da sentimo bakotxa reklama guibo gualkar, hilarte, ez da nik nahiotan bizi bat. Gauzida, ena esaten mutile dana pago bitzula. Nina esaten, afari bat nik ordainduko gaur, da bizerzuk. Baina nik ordainutan afarize 45 euro bada. Da zuk ordaindu esuna 57, ba ez reklama horreke 11 edo, takiz emat euro dizen. Bai ama, matematiki, 45etik 57, daz, 12 euro. 12 euro ez reklameti, hori na esaten. Aitzozu, ena esaten besti pagau bidabela dana, baina 12 euro gaitik diskutitzen hasi bibagara. Eta hasi bibazara esaten, nik ordaindu gaur, baina lehenakon zuk ordaindu zendun da, zuk ordaindu zenduna merki hau eda, ordu hori da ez dutana nahi. Eta gainera, oineuna lanbarik, da igulberak ordaindu biko dago eza, baina hurrengun igulbera da lanbarik, da nixengo nala sugar mami, da nuk ordaindu kotzen. Nik ustot hori dala, horeka. Gauzi da gero, kuadrillatan, esatotana, bat 20, bai bada diferentzizi, zeigul 20 pertsona, 30 pertsonako kuadri izara. Eta hau espoz ulertzen, eta ofendidu bazara, emon remobinar da ikusi berriro, da legin jo ulertzen esaten hauena, bale? Aplikazioie telefonun edo nun da,
ordenadorin bebai, hori ja betiku da, hori gaur generazioa gara, honena gauzana, nik ez dut uste hori asaldu bidanik. Ordun, musu handi gigantesko bat, espero gaur lagundu izena, ikusiko gara urrengoko bidizun, bale? Zuzendari lanetan, Iñaki Beraetxe gixajuk nahikudeko nire berbaldize kontroletan. Hau dizun nauzizebe, bera da. Edizoan, sare sozialetako edukiak eiken eta gainerako guztizen, Mara Narro. Nire marrazki politanak eike zena eta irudizen arduradune, Lander Rayon. Aurkezle eta gidoilari, nine ekipo, ja nire atxurra bakizu hemen, berba da berba. Eta ekoizle jauna, Jose Felipe Ausmendi, bakizu eso zerrespetxatzo guztetan, edo fallo bat bada, berari esan on time ekoiztetxeak, EITB mediarentzat ekoiztua!